Claro que me arrepiento. Prevenido a todo el mundo, venga, que no vamos a ir a publicidad. Atenta, vaya. No, es que en realidad no era esa la pregunta que le quería hacer. Usted dirá. ¿Quién es usted? Lo siento, pero no entiendo la pregunta. Sí, la entiende. ¿Quién es? Ven aquí a mi vera. ¿Quién me llama? Ana, por favor. ¿Y tú? Gracias. La otra vez nos pusieron. Bien, pues si os parece empezamos. No vería a nadie. Hasi egingo gara, eskerrik asko. Egunon, beraz, denoi eta ongi etorri El Reino filmeko prentsaurrekora 76. zinemaldi honetan sail ofizialean lehiatuko den film honetara eta ikusten duzuen gisa bertako talde tekniko eta artistikoaren zati handi bat hemen dago. Bertan aktoretatik hasita Latxo Fresnera, Luis Zaera eta Ana Wagner dauzkagu, Isabel Peña, gidoigilea ere bai, Rodrigo Sorogoyen, zuzendari eta gidoigilea, aktore gehiago, Antonio de la Torre, Barbara Leni, Mercedes Gamero, produktorea ere gure artean dago, eta hasi egingo gara, galderak hasi direlakoia da. Bigarren hileran lehenengo galdera. Bai, nik zuzendariari eta bi gidoigilei egin nahi nieke galdera. Argi dago ikusten da filmean gaur egunerokotasunik oso loturituta dagoela eta zaila da hala ere siglak ez jartzea denok buruan PP daukagunean, Alderdi Popularra daukagunean. Gure ikuspegi horren bidez ez du esan nahi denak edo denek dugula zer ikusi ustelkeriarekin, edo ezakit beharrezkoa da takilera iristeko, beharrezkoak ote diren filmak produzitzea, eukizla, pentsatzen dut hemengo finantzazioa legala izan dela, zen lotura du beraz, eskerrik asko. Egunon, bai, erabaki hori goiz hartu genuen, egia da, eta zergatik hartu genuen erabakia pentsatzen duen bakoitzan, egia da, sarritan galdetu izan digutela galdera hori, beti iristen naiz ondorio beretsuetara. Izan ere, iruditzen zait ez dela bidezkoa edo desleiala dela bakarrik alderdi bati referentzia egitea, horregatik ez genian inolako siglarik jarri, ustelkeria hartu genuen gaitzaz, sistemaren ustelkeria orokorrean, eta egia da, hitz egin genezakeen alderdi konkretu batetaz, izan ditu bere ustelkeria kasuak Alderdi Popularrak, baina orduan Alderdi Popularraren filma bihurtuko litzateke gurea, eta uste dut hori akatsa, ez dakit zehazki akatsa den, baina ez da hori guk kontatu nahi genuen historioa. Egia da, behar bada, zailagoa dela berizkero egitea, baina gure asmoa etzen, ez da inoiz izan alderdi politiko jakin bat eta hitz egitea, baizik eta alderdi politiko hietan ibiltzen den jendeen historia kontatzea. Egia da, eskerrak eman edizkizuet eta zinemaldi honetan eta festivala da hainbeste eskertza, eta nahi nuke orain bai Barbarak eta gainerako aktorek, ez dakit Ana Pastorrekin, Ferrerasekin hitz egiteko aukerarik izan duzun, ez dakit irits gaitezkeen telebistara mazorik gabe, ez dakit zer esan dizuten, galdera horietan Antonio, zuk norekin hitz egin duzu, zer ikusi duzu, nola prestatu duzu zure pertsonaia? Eta denei ere galdera berlazatuko nizueke, bikaina benetan zuen lana, nola landu duzu hori, eta zuzendariari bigarren galdera. Uste duzu politika espainiarrean dena ustelkeria dela, goitik berainoko ustelkeria daukagula, edabideak ere bai zein da zure ikuspuntua guk herrialde honetan dugun ustelkeria mailari buruz? Nik erantzungo du lehenengo? Bai.
galdera horri erantzuteko, urte batzuk beharko dira, 2 urte behar izan ditugu, eta erantzuna filmean bertan topatuko duzu, egia da bertako sistema politiko osoa ustelkeriak hartua duela, esatea gehiegi da, uste dut ez dela bidezkoa, pentsatzen dut ez dela hala. Sistema bera, kaltetuta dago, eta ustelkeriarako erraztasun handiak daude bertan. Baina horregatik egin dugu filma. Ez dut uste politikari guztia politikarizate hutsagatik ustelkeria kasuetan barneratuta edo sartuta daudenik. Galdera benetan mugakoa iruditzen zait, izan ere, ni politika munduko hainbat kidekin bildu naiz, batzuk jardunean daude, beste batzuk ez, beste batzuk utzi dute, hain zuzen guk filmak eta bukatu ondoren. Ez dut txisterik egin, eta horregatik esaten dut, edo ez diot, mugako galdera dela, eta ez dagokidan lekuetan sartu nahi, baina prozesu judizialetan dagoen edo daudenekin ere elkartu naiz, eta nik bai esango nuke, haienganako eskerrona agertu nahi nuke lehenik eta izan ere, argia eskaini digute, azalpenak eman dizkigute, askok gidoia bera irakurri zuten, beste batzuek ez, beste batzuk behar bada, era inkonsientean lagundu digute, eta egia da, duela urte batzuk ulertu nuela, aktorearen lana ulertzea dela eta ez epaitzea, eta horregatik gustatzen zen diri nire lana. Horregatik bai Isabel, bai gure gainerako lankide izan diren aktorek ere, elkartu gara pertsonaietan, eta azkenean historia bat kontatzeko, bertako xetasuna jakiteko, eta iruditzen zait, bizigaren mundua islatzen duten film horiek kontatu egin behar direla, eta horregatik bai Isaberekin, bai Rutekin, bai gainerakoekin, aktore eta produktorekin ere, hortaz jardun dugu, eta lagundu digu honek, benetan dimentsio erreal bat ematen, ez dakigu oraindik iturginarena ere hor dago, badaude gidoian hainbat gai, hainbat ekarpen, pertsona horiek egindakoak direnak, eta ideologiari dagokionez ere iruditzen zait oso garrantzitsua dela, eta Ruir ere esan nion, kontuz ibili behar dugu, izan ere, badirudi guk alderdi konkretu bat engana jotzen dugula badirudi, edo eta gu gaiztoran egiten ari garela, gisa batean, izan ere erraza da, guk gure sektorean nolabaiteko etiketa ideologiko bat daramagu, eta iruditzen zait hori baino haratago joan behar dugula, izan ere akats handia litzateke film hau egoera edo jarrera politiko batean kokatzea, iruditzen zait honetan jarduten duten lanekin jardun behar dugula, eta nik bai produktore gisa, eta bestera ere, ez dut denbora gehiagi hartu nahi, baina bai esan behar dut hori, eta niretzat gizarte baten isla izan da. Eta hainbatek esango dute, niretzat interesatzen politika. Behin kalean azera bat edo kalea zapatzen dugu momentutikan hori erabaki batzuen ondorio. Beraz, hartzen ditugun erabaki guztiak, egiten ditugun pauso guztiak politikaren munduan politikak inguratutakoak dira. Eta beraz, guk heldu gisa bi aukera ditugu, utzi egiten dugu beste gure erabaki hartzen, edota guk gure erabakiak hartu eta parte hartzea bultzatu dezakegu. Asko saiatu gara horretan, batzuk xumeki, beste batzuk gehiago saiatuz, baina, bai, esan nahi nuke El Reino filma ez dela alderdi baten isla, baizik eta gizarte baten isla da ustelkeriara jotzen duen politikari baten bidetik. Ana Pastor eta hainbat aktore aipatu dituzu, bai, haiekin elkartu nintzen, barkatu aktore hainbat politikari elkartu ditu, eta berak lagundu zigun, eta Rodrigok bera proposatu zuen, eta asko lagundu zidan, izan ere guk ez genuen Ana Pastorren imitazio bat egin nahi, guk erreferentetzat hartu genuen, izan ere bera da primetime, gaueko primetimean dagoen eta errealitate politika islatzen duen kazetari nagusinetako bat gaur egun, eta beraz berarekin elkartutakoan jaso nuen punturik garrantzitsuenetako bat da, nik ezagutu nuela bere bizitza esparru pribatuan eta nola lan egiten zuen horretan, eta
gai hoiek realista edo gure realista izan edo ez, hori eztabaidatu baino gehiago nik uste dut energia bat lortu genuen, bere pentsamendua nola erakarri ikasi nuen bere bidetik eta horretan zentratu ginen. Beraz gain baditut beste hainbat lagun kazetari, behar badain publikoak ez direnak, baina egia da mundu hori interesgarri iruditzen zaitala eta nire inguruko mundua ere badela. Niri dagokinez, nik ez nuen inorekin elkarrizketarik egin, ez nintzen inorekin bildu, ez Susanarekin, ez Jose Pedalekin, barkatu ahotsa pixka bat hartuta daukat, baina iruditzen zait gure inspirazio iturriak kalean dagoela, teleberrietan dago, webguneetan, telebistan eta gaur egunetan. Eta iruditzen zait bertan badagoela material garrantzitsu bat gidoia dena, gidoia ondo armatuta dago, anekdota bat kontatzen du trama politiko baten barruan, eta unibertsala izan daiteke nire rola jokatza egokitu zait, karakter handia edo izaera sendoa duen emakume batena, eta guk dugun edo daukagun paisaia politiko horren barruan, iruditzen zait bai emakumezkoak bai gizonezkoak ere agertu behar dutela eta nik nire pertsonalitatea eta nire begirada ere jarri diot bertan. Noski bere pertsonaia epaitu gabe eta tokatzen zaizun aldetik. Eta egia da beste puntu morboso bat ere badagoela, ni erakarri nien duena, izan eroituta gaude politikariak ikusten, telebizan agertzen direnan, prentxorrekoetan, eta baina zer gertatzen da atea itxi eta bakarka daudenean pertsona hauekin, hori guk landu dugu gure artean, Antoniorekin ere bai, eta badaukagu aukera film horretan, bertako hitzorretan, ate bat itxi eta kasu honetan pertsonaiak Antoniorekin elkartzeko. Eta honek gure fantasia horrentan parte hartzen du eta laguntzen digu ikusten nola gauzatu genetzaken nola gorpuztu dezakegun gure sormen hori. Izan ere egin dezakegu pertsonaia baten bizitza eta hori biopik baten gisako bat izango litzateke eta hor imitatu egin beharko genituzke eta pertsonalitate hori sortu beharko genuke, baina kasu honetan iruditzen zait film honek baduela beste edertasun hori irudimena, hau da, bakoitzak gure pertsonari gure irudimena gehitu diogu eta horrek sakondu egiten du, beraz trama politiko horretatik haratago, bertako gizaki edo pertsona hori bakarrik geratzen denean zer sentitzen duen agertzen da, eta egia da, hemen, bai politika munduan, bai gaur eguneko edozein bizitzetan hori ikusten da. Cabreraren kasuan, bai, ez diotze graziarik hartzen honi, Cabreraren kasua, egia da ez dela zuzenen aparatuaren parte, aparatu hitza bera ere bitxia da, ez da, Antoniok ere, hor dago eta ondatzen den pieza hori, ordeztu egiten dute beste batekin, eta Cabrera azkenean euneko eta Maragalek esaten zuek arazo bat duzue euneko hiruekin, nik naiz euneko hiru hori esaten zuenean. Gidoi bat hain armatuta dagoenean eta hain landuta dagoenean, badaukazu zeri heldu. Eta, ongi joan da dena, nik ez daukot besterik esateko. Nik eta tamalez ikusi dut gizartea eta gure gaur egungo panorama adibidez beteta dago, nahi nuke mugatuago izango balitz, baina nik egin nuena izan zen Antoniorekin hitz egin, berak kontatu zidan politikariek zenbat bizitu zuten, eta gero nik egindako irakurketa batzuen bidez, Rodrigo bera proposatutako irakurgai batzuei esker, nik topatu nuen nire barruko pertsona ustel hori, eta hori izan da nire prestaketa. Nik ez nuen inongo politikarirekin hitz egiteko beharrik izan, beraz, eta iruditzen zait ez luketela denborarik izango ere niri atenditzeko, baina guk aktoreok lan egiten dugu gure irudimen gaitasun horrekin eta gure fantasia mundu horrekin. Eta eskura dauzkagun datuekin noski, eta hiritar gisa, azken urte hauetan ikusi dut nik, eta hainbat irudi grabatuta dauzkat, hainbat gauza ikusi ditut, hainbat adierazpen, hainbat diskurtso jaso ditut,
bertako partidu edo alderdi ezberdinetako paterfamilia horien eskutik, eta beraz ez nuen askoz gehiago behar, baina bai haiek idatzitako eta gidoian idatzitako hori ahalik eta hobekin ekarritzen dut. Eta bada beste puntu bat filmean gehien gustatzen zaidana. Izan ere bertako balio oinarrizko honetako bat da, filmak hitz egiten du gure gizarteaz, gure balioez, gure klase politikoaz eta politika mota ezberdinez. Eta hitz egiten du Anak Ainongi azaldu den gisa, bertako hiritarrek iristen ez garen mundu horretara, hau da, politikaren beren trasziendado atzekalde horretara. Zer gertatzen da politikariek maitik jetxi, atea itxi eta beren artean hitz egiten dutenean. Zer hitz egiten dute? Nola borrokatzen dira, nola musukatzen dira, nola basarkatzen dira, edo borrokatu, edo muturkatu. Eta hori agertu nahi izan nuen nik film honetan. Beste alderdi hori izan ere, hiritarrek ez dugu irisgarritasunik horra noski, eta ez dugu ikusten. Bada beste puntu bat, benetan garrantzizko iruditzen zaidana eta filmak ongi agertzen duena. Oso ongi azaltzen du, nola denbora iragan egingo dela, eta iragan egingo da, eta klase politiko baten isla egingo du, eta nola hainbat herritar gerturatu diren politikaren mundura belaunaldiak izan dira, eta euren interesik handiena behar bada ez lirateke izango politikariek izan beharko lituzketenak. Zerbitzu publikoa, ongizatea, eta baizik eta bide bat ikusi dute hor, nolabait euren karrera egiteko edo karrera profesional, bilbide profesionalei aurre egiteko, eta hainbat adibide topatuko ditugu, hainbat pertsona daude alderdi ezberdinetan, batez ere, partido alderdiak eta zerrenda itxiak ditugun horretan, ez duzu osarki izan behar ikusteko nola horretara heltzeko talde baten barruan sartu eta gero bidea egiten duzula ikusteko. Beraz, ze pertsona motak osatzen dute alderdi hori, zer dute, nola hartzen ditugu mediokretzat, izan ere ez ditugu ezagutzen, pak batean bakarrik ezagutzen ditugu, eta hemen oso ondo islatuta agertzen dira. Filmak zerbaiten kontzientzia hartzen laguntzen baldin badigu, behar bada lekzio sistema aldatzeko balio izan dutzake, eta horrela bakoitzak bere balore agertu, eta ez ezkutatu familia, handi horretan alderdi izan daiteke familia horretan, hori ikusten baitugu film honetan, eta badirudi batzuetan adolescente talde batez ari garela, eta ez herrialde bateko erantzule ez. Tenemos ahí otra pregunta. Beste galdera bat, horratzean, Rodrigorentzat edo erantzun nahi lukeenarentzat da galdera hau. Klase politikoaz hitz egin dugu, baina bada hor agerraldi bat non itzulketak edo kanbioak gaizki jasotzen dituen bezero batek, eta ez du onartu egiten du ez esan gabe. Horrekin zer esan nahi duzue? Alderdi politikaria pertsonez osatu dagoela eta denak izan gaitezkela, iriz gaitezkela horrela izatera, hau da, ustelkeria ez dagoela bakarrik politikan bezik eta dena, sistema osoa dagoela ustelduta, horrek pentsarazi egiten digu, eta bestetik zuek pertsona gisa ean abstraitu egin ahal izan duzuen horretatik, eta ez duzue inoiz onartu ibarik gabeko faktorarik behar bada, bi galdera egiten ez zara? Bai, bi batean. Lehenengoa, bai? Oso ondo azaldu duzu, lortu dugu, agerraldi destena horrekin, kontatu nahi genuena kontatzea. Eta hor ere iruditzen zait ez dela bidezkoa pentsatze edo sinestea, hori ez dela benetan egoera txar horren, edo alderdi politikaren egoera txar horren arrazoietako bat, askotan ez da, bereiekin zer ikusia du noski, eta beste emate elkarrizketan ikusi dugu, bizi dira gure auzuneetan, eta gure planeta berekoak dira, ez dira beste planeta batekoak, hori zentzuga beritzetek, eta bigarren zera bruma? Uste dut denek dugula ustelkeriara jotzeko erraztasun hori, horregatik dago ustelkeria, erraza da, erraztasun hor dago. Ez dakit Isabele gidoilari gisa zerbait gehitu nahi luken. Rodrigok oso ondo azaldu du. Egia da, bertako taberna, horretako eszena hori, oso esanguratsua dela, horrek ez du esan nahi, oinarrian edo berezkoa dugun ikustelkeria, bestela ziniko izango ginateke, eta malgarri litzateke gure goera, baina kontatu nahi izan dugu, bai taberna horretako bezeroa, bai politikariak berak,
bere eguneroko bizitzan, eta nik neuk ere bai, hemen eserita, frente egin behar digun, egoerari eta erabakiak hartu behar ditugun, hainbat kasuetan, eta egia da, zuk zure helmenen arabera, zure erabakia garrantzitsuagoa izango da, ala ez, baina hor definitzen duzu zure burua pertsonatzat zuk tabernariari esan dizaiokezu, nahastu egin zara, edota bestela etxera joan zaitezke pentsatuz haupa, kafea -5 € kosta zait, edota pentsatzezke politikariak pentsa dezake, bueno, onartu egingo dut tartazati hau, mesede truke, edo ez, eta horretan ere pentsatzea garrantzitsua da, oraindik ere aldatzeko garaiz gabiltza, eta norberak erabaki behar du zein aldetara joko duen. Bai, nire galdera zuzendariarentzat eta Gidoi Gilarentzat batez ere, filma ikusi dudanean ohartu naiz, adierazten ez den informazio asko dagoela beharrezkoa ez delako, gaur egunetan hainbatetan, edo teleberrietan askotan ikusi dugulako. Zuek filma egin duzuenean zehazki Espainiako publikoari zuzendu zatzizkieta, edo beste herrialdetako hiritarrengan ere pentsatu duzu beste ustelkeriaren mota edo kasua dauzkatelako. Bueno, filma egiten dugunean a priori ez dugu pentsatu beste herrialdetako publikoarengan, baina egia da duela 2 aste Toronton ikusi genuena filma eta bertako ikusleek ere oso ondo ulertu zuten, egia da ustelkeria bazter guztietan dagoela, eta ulertu daitekela, behar bada sakaduros edo alako muletila batzuk ez lituzkete ulertuko, baina filma edo funtsa, bai, ulertu dute, edo nor publiko ulertzeko modukoa da, eta ikusi genuen, baizatu genuen Toronton horrela dela. Eta Kanadarrek ere esan ziguten han ere, zeudela kasuak, eta itzein genuen horretaz, eta Ipar Amerikarrek ere oso ondo ulertu zuten, bertako xehetasun edo zerzera txiki batzuk kenduta gure herrialdere referentzia egiten diotena. Barbarak kontatu berri dodan anekdota kontatzeko eskatu dit. Arazo bat dugu Txinarekin. Izan ere, Txinako banatzailei etzei gustatu, bertan egin ditugu analizioak, beraz, nazioarteko salmentetan arazo bat izango dugu, arrisku izan daiteke behar bada aldatu egin beharko dugu eta Korea deituko diegu. Gaixo, zorionak denoi filmagatik. Galdera bat, egin nahi dut azteko, deigarri suertatu zait nola errealizatu zuen, nola egin duzuen, ni urduri egonez film osoan, izan ere kamera etengabe dago protagonistaren gainean, batez ere, eta orokorran pertsonaia guztien gainean dago, oso gainean, oso itxita daude planoa, baita plan orokorrak direnean ere betik hartuta daude, eraikinak ere betik hartuta daude, horrek angustia dezein egona sortu dit, ez dakit hori nahita bilatu duzun, edo, noski, baina ez dakit zuzena joan zaren horren gana edo ez. Eta amaiera hasieratik pentsatuta zen eukaten, digarren galdera, izan ere, harrigarri suertatu zait, ikusle gisa, filmaren zati handi batean, ustelkeria kasuko da Antonio Latorreren oso aldeko izan naiz, eta batean, amaiera iritsi da, eta esan dut tontoa naiz ni, bere ere ustelduta dago. Nola osatu zenuten, nola erabaki zenuten amaiera? Eta zure burua ingaizki epaitu? Bai, noski gidoia osatzerakoan, gidoia bera, iesa da, aurrerantzko ies bat da, protagonista ez da inoiz geldituko, ez da gelditzen, eta filmaketaz pentsatu genuenan ere hori agertu nahi genuen pantailan, hori trasladatu nahi genuen, eta batek bere burari galdetzen dio, nola lortu hori, eta zuk sentitu duzun hori ere sentiarazen nahi genuen, batetik hor dago indarkeria eta frenetismoa hor daude, jazarpen horren indarkeria eta bera ez gelditzerena, kamerarekin horri lortu nahi genuen, etengabe bere gainean egon, protagonistaren gainean, itolarri hori trasladatzeko. Eta iruditzen zait lortu dela, zuk ere ondo adierazi duzu, espero dut ikusle gehiagok ere horrela bizitu dutela, horrekin empatia zuzenago bat lortu dugu.
ez empatia guztiak izan ere, etengabe bere gainean egon da, ikusle ere hor dago eta bukatzen da empatia horretara iristeko. Ikusle askok esan digute, hasieran pertsonaia bat agertzen duzu, gaiztotzat hartzen duzuna, kritikatu egingo duzuna, eta hor agertzen da pertsonaia hori teleberrietan, eta gero, ordu batzuk pertsonaiarekin bizitu ondoren eta sofritzen ikusi ondoren, hasieratik pentsatu genuen hori erronka hartuko ondoren eta bukaera ere erronkatzat hartu genuen hori lortu nahi genuela. Eta nahi genuen ikusleak nolabait empatia hori sortzea protagonistarekiko eta ongi joan dizaieken nahi izatea. Eta finalean edo amaieran ere hori lortu nahi izan dugu. Gero amaiera itxiari dagokionez, hau da, Barbararekin aurrez aurreko bat egongo zen hori galdetzen zunen, uste dut hasieratik pentsatu genuela, gero buelta asko eman dizkiogu, izan ere elkarrizketa zailak daude, eta behar bada egunero nik aldaketak egingo nituzke elkarrizketetan, baina egia da ondo landutakoa dela, ondo pentsatutakoa dela, eta hasieratik bagenekiela aurrez aurreko bat egongo zela gure pertsonaren eta bere antagonistaren artean. Egia da antagonista bitxia dela, izan ere hasieratik ezagutzen dugu gutxi, baina bai irudikatzen duela zuk defendatzen duzuna, edo herritar batek defendatuko lukeena. Azkenean harrapatu egin edugulako, baina gero hor ispilu joko batean sartu gara, duelo batean, eta hor zuk badakizu zein alertara joan duzu, baina filmak beste leku batera daramatza, eta sentsazio hori hasieratik bilatutako izan da. Zorionak film bikaina egin duzue, nik Luis Entzatenetxerentzat egin dut galdera, zuen errola baita zailena eta honena. Zer izan da zailena interpretatzeko eta zer errazena? Niretzat hasieratik arrankatzea izan da zaila lehenengo saiotik edo kameraren aurrean jarri nintzen momentutik ni erritmo biziago batean murgiltan nengoen eta gero ikusten eta eskatu zidaten nahi dugu ondo pasatzea, disfrutatzea, egan egitea. Eta horrekin barrituta geratu nintzen, nik nire erritmo bizi horretatik erritmo bizi hori hautsi, eta esan duen zoragarri primeran lan egingo dugu. Baina gero, prestatu dugu ondo, eta aurrak baino beto pasatu dut niretzat, ez da alde zaila izango, eta balego, alde erdi zaileki balego, ez nuke kontatuko, bestela truko esango nuke. Nik ere eskerrak ematea besterik ez daukat, beti ere faltsutasun horretatik ez da. Nik hor pieza hori daukat, balkoian gauden momentu hori, eta hor ikusten dugu, Antonio bera hor dagoen, barregarria da, eta beste batean, tokatu zizetan Antonio bera hiltza beste film batean, eta orain, badirudi berak adarra jotzen didala, eta hemen gaude eta testua hain ondo elaboratuta, hain ondo finkatuta egonik niretzat bikaina izan da. Eta eskerrik asko benetan Lorengatik oso divertigarria izan zen, Benetan zatiaren nik hor zatia handi bat hartu nuen, eta interesantea izan zen, Galdera bat Antoniorentzat eta inplikatuekin hitz egin duzuen guztientzat. Ikusi duzue politikari horiek damutu egin direla edo bere bura justifikatzen dute sistemak horrela funtzionatzen duelako? Zer egin dute? Eta guztientzako galdera bat. Azkeneko epaiketa hauetan ikusi ditugu, zer sentsaziorik Espainiako politika aldatzen ari denak? Inplikatu hitza gustatu zait, behar bada beste film baterako izenburua izan daiteke. Uste dut, kasua oso muturrekoa ez bada behintzat denok dugula arrazoi bat zerbait egiteko. Zuk ez dizu pijo bat entzuko pijoan ez, horrelan ez. Ez gara hain konstiente gure izaeraz. Eta Black Mirrorreko kapitulu baten ikusten nuen, askotan, bazegoen hor, autoengainatzeko metrika bat, autoengainometro bat, eta horren bidez agertzen zegoen zein garen uste dugun eta zein garen errealitatean. Eta beraz, gure bura autoengainatzeko maila agertzen zuen metro horrek. Eta, terminoak ere horregatik iruditzen zait garri, nik ez dut uste hau gaizki egina dagoen, nik esaten nuen momentu batean.
badago nolabait inkonstientzia bat, bizitza horrelakoa da, mundu horrelakoa da, pentsatzen dugu edo justifikatzen dugu sarritan. Sistema horrelakoa da, esaten dugu, eta bai, nik egindako hausnarketaren zati bat, nik idoia irakurri nuenean, hori iruditu zitzaidan azkeneko sekuentzia benetan ona izango zela, eta iruditu zitzaidan sekuentzia horregatik bakarrik merezi zuela filma grabatzeak, eta oso zutila iruditu zitzaidan, eta horregatik esan nion taberna horretan ordaintzen duen mutil horren esena gartzeko, eta ulertu nuen Manuel Vidal gutako bat dela, eta iruditzen zait hori dela nire lanetatik agertzea edo ateratzea nahi nuken titularretako bat. Manuel López gutako bat, ez dakit ezer gehitzen nahi duzuen. Eman botoa Manuel López Vidari, eman Jose bigarren aukera bat, eman botoa mesedez. Zerbait aldatzen ari da orduan? Bai, noski. Gobernu bat, edo gobernu talde bat erortzea ustelkeriagatik nik uste dut benetan albiste demokratiko ona dela. Eta hausnarketarik egokienetako bat zer iruditzen zait, gure zereginek badituztela ondorioak. Eta iruditzen zait, gizarte batean gure egitekoiek ondorioak balin badute, hausnartzeko modu heldu bat dela, eta gero eta sinetxetanago horrela izan beharko lukeela. Iruditzen zait, errealak diren aldaketak luzeak direla eta belaunaldian behar izaten dituztela. Galdetu nion, zuk uste duzu ustelkerian ez baita amaituko dela, eta esan zidan, badakizu zuk aukeratu zunean, pertsona bat edo beste bat egiteko, hor gizakiaren faktorea hor dago. Uste dut denek gizartea nola doan ulertzen dugunean, eta nire familia, Ruiz Laguna zetitze egiten dugunean, eta gure ikuspegia zabaltzen denean, behar bada ustelkeria ez dugu ulertuko, eta ulertezina izango da, baina nik nire familiakideak txertatu behitu, sartu behitu, edo zati bat lortu badezaket, hor. Ni ere bai, ni ere horretan nago. Beraz, egia da, harremanetan aldaketa txertia dela, baina ni ez naiz inoiz alderdi batera presentatuko, baina nire pertsonaia, noski. Nik gehitu nahi nuke, hemen, ez dute ezeren aingeru defendatzailea izan nahi, eta sinestuta gaude benetan arazo asko dituen eta ustelkeriaz betetako sistema batean gaudela, batez ere alderdi politikoei dagokienez, eta beste hainbat sistemare badaude, izan ere diru publikoa, zendes kolektiboaz hitz egiten dugunean ere, badira horreko oso, baina badira, eta zine egiten dut badirela zintzoak diren politikariak, eta benetan dena ematen ari direnak, goizero 6etan etxetik ateratzen direnak, benetan borrokatzeko gogoz eta euren lankidei aurre egiteko prest daudenak. Eta nazkatuta denak ikusten dugun egoera honetaz, izan ere ikusi dugu nola eskainoak eskolako pupitre berdu eta batak besteari masterren hegazkintxoak botatzen dizkieten. Eta egia da joku horrekin asko lotxatuta daudela, alderdi politiko anitzetako politikariak lotxatuta daudela hori guztia ikusita, eta badaude benetan politikari zintziak, beraz, orokortasuna edo erraza den orokortasun horretatik urrundu beharko genuke, eta ezin dugu orokortu beti, badira. Tesia ez dela importantea niretzat, ez dizut entzuten markatu. Txanda hemen aurrean dago. Esan duzunagatik, hegazkintxengatik, paperezko hegazkintxengatik, badirudi tesia zuretzat ez dela importantea. Ez, niretzako masterrak, tesiak, unibertsitateko lanak, zure prestaketa agertzen duten lanak, ez dira garrantzitsuak bakarrik. Exigitu beharrekoak iruditzen zaizkit, bere eskuetan ardura bat edo denei eragingo digun ardura bat duen, eta beraz zenbat eta gehiago agertu eta zenbat eta titulu gehiago izan, betire ondo lortokak baldin badira, nik nire hori bikaina eruditzen zait, ez dakat horren kontrako, nola pentsatuko dut hori, niri galdera horrek minen egin dezaket, eta nola ez da garrantzitsua izango. Noski baietz, baina benetan esan nahi dudana da. Eta arazo, eta ez da kazerikusirik filmarekin, baina zentratu
eta zentratuz benetan gaur egungo politikariaren azken eguneko horretaz, gaur egun CISeko inkesta bat agertuko balitzateke zenbat hiritarrek dakite zer esan nahi duen masterrak, tesiak, zertarako balio duen, horiek ez dira benetan Espainiarrek dituzten arazoak, politikariek irten behar bilatu berko. Masterra eta tesiena, bai, oso garrantzitsu eruditzen zaitela eta gauza funtsezko bat edako, sakratua dena gainera. Jakiteko politikari horik, hau da, ez daukan gauza bat daukala dion horrek, benetan gezurretan ari ote den jakiteko, ea zintzoa den jakiteko. Eta hori da daukagun abantaila handietako bat eta ikerketa handietako bat. Hori dago master guztien atzean, hau da, agertu egin ditzakegu gezurtiak direnak, eta zuk agertzen baduzu, ez dituen tituloak ditula dioen bat agertzen baduzu, deskubritzen baduzu, noski pertsona hori ezin da zure ordezkari izan inoiz. Eta beraz, operazioa oso ondo dago egina. Eta beraz, gezurti horiek agertzearen operazio hori eguneko 24 orduetan egin beharreko iruditzen zait politikan, baina azken aldi honetan denbora galtzen ari gara, edo enredatu egiten gaituzte, despistatu egiten gaituzte. Hainbat gauza eskutatzen dizkigute, paperezko hegazkinen gerra txoro horren barruan, nire iritzia da. Lehenik eta behin zorionak filmagatik. Galdera Gidoi Gileentzat, bai Isabel, bai Rodrigorentzat. Azken eszenari buruz, benetan oso elkarrizketa interesgarria iruditu zain, baina zalantza bat geratu zait. Jakin nahi nuke, azken batean artxibo horiek argitaratzen diren, plazaratu egingo diren, edo ez. Beraz, publikoren esku utzi nahi duzue, argia ikusiko duten ala ez, edo zerbait pentsatuta duzue. Eta zergatik batu gaitugu ebazpen horretan, hau da, artxiboak ikusi edo ez horren ebazpenean zergatik sartu duzuen publikoa jakinen nuke, iruditzen zait, iritsi garela puntu batera non hori den gutxienekoa. Hau da, bertan dagoen benetako borroka, Amaia Marin eta Manuel arteko borroka horrek gainditu egiten du hori, hortik haratago doa. Hori da guk pentsarazten duguna, nik pentsatu nahi dut, hasi nintzen dut, Amaiak plazaratu egingo dituela, atera egingo dituela. Kaixo, egunon, barkatu, behin hitz egin dugu honetaz, baina galdera bat geratu zait, batez ere, Isabelentzat eta Rodrigorentzat. Zergatik El Reino izenburua? Hainbat irakurketa egin genitzaizkaioke aurri, baina zergatik? Asiatik pentsatu balen baduzu, zergatik? Ez genuen asiatik pentsatu, izan ere denbora berrizan genuen. Baina behin pentsatu honean apustu gogorra egin genuen. Izan ere horrek nolabait aldatzeko zaila den zerbait gogorarazten digu, gobernuan 4 urtero edo 8 urtero aldatu daiteke, edo gutxiago, denbora laburragoan ere bai, baina iruditzen zait erreinu iritz horrek oinordekotza barne hartzen duela, eta sistema bera islatzen duela, sistema aldatzea zaila da. Eta uste dut hori dela filmetik atera dezakegun ideietako bat, hori da agertzen dena, erregeak erortzen dira, baina erresumak aurrera iraungo du, eta zaila da erresuma hori bertan bera geratzea edo moztea, beraz, ideia horrekin geratzen gara, eta eruditzen zait oso egokia dela, izan ere oso zaila da, sistema osoa aldatzea, bertako pertsonaiak edo protagonistak, dantzan batera eta bestera, eta aurrera doazela ikusten dugunean, eta tristea da, baina, hori da, azkenean, pertsonaiak dira gutxienekoak, sistema da geratzen dena. Azken galdera bat horratzean. Zorionak, eta hainbat gauza aipatu nahi nituen labur esaten saiatuko naz. Antoniarekin bat nator, hau da, espeziaren evoluzioarekin zerikusia du, eta kontzientzia erreal hori iritsiko da gure egoak gaindituz, eta ikusiko dugu gure gizarte eta pertsona non dauden, eta hori etengabeko eztabaida da, ongiaren eta gaztien arteko eztabaida da, politikariek ez dira gaiztoak, diremakarra gu ez gara denak zintzoak, hori gizartearen isla da, baina boterea oso trebea da, oso azkarra da, eta botereak badauka, baina boterez da ezer, boterea gizarteak du, guk dugu barruan, bai, baina haiek dute botere hori delitua aitzakiatzat hartzeko,
eta eurak erabakitzen dute zer dagoen ongi eta zer dagoen gezki, santzio bidez esango digute. Eta eurek kontrolatu egiten dituzte delituaren bidez. Eta jartzen dituzten santzioen bidez. Beraz, gaur egun delitua hemen egon daiteke, santzio horren erabakiaren arabera, edo biharrez. Eta Espainiar estatuan delitu den hori, edo legea uste denea, Frantzian edo Luxemburgon behar bada ez da izango. Hori botereak berak erabakitzen du. Zer den delitu eta zerrez. Eta botere horrek guante zuriko delitu guztiak babesten ditu oso tipifikazio txikia dutelako, baina nik 1.000 euroko iruzurra egingo banu eta behin eta berriro egingo banu nik gartzelara noa, ezta? Beraz, gidoi mailan, eta ikaragarri gustatu zait, baina 10 urtez borrokan dihardut kartzelari buruzko film bat egin nahian, eta behar dut guztiak gaina hartzen gaituen edo dominatzen gaituen botere horren inguruan eta inkognita batzuk agertzen dituena, beste batzuk ez ditugu ikusten. Galdera konkretatu dezakezu, mesedez? Ez, zorionak eman nahi dizkizuet, gaia ikaragarri gustatu zait, interpretazioak gidoia ere bai, barkatu luzatzeagatik. Zorionak eman besterik ez, eskerrik asko.